Libra tabako bialinazu, lengo urteko berria. Hanka bat abajo dauka, bestia levanta. Gaztian izanian, denbora batian, Kantatutzera noa, berso bat edo bi, Mila bederatziehun kunplituta, 50 urtia. Horian ezin eta gero gogorrian, neurtu behar nindula luze laburrian. Frailek ere inomendu, itxiruat baba, balietuko Ikusi zaio. nuenian, nik zure kokotza. 12 urtetan, aizen bat gauetan, negarrez egondu naiz kartzela honetan. Griluak hanketan, zorriak mantetan, janotza geinetan. Aukera gutxi ziok 8 sosetan. Oiartzuarrok beti izan dugu bertsoa hurbil, bertsolaria ezagun. Mendeetan barrena beste hainbat kultura adierazpenen artean, bertsolaritzaren ondarea gorde eta garatu du Oiartzunek. 11 bertso dira Oiartzuarron memorian, aitonari, lagunari edo zuzenean bertsolariari noizbait ikasitakoak. Fernando Amezketarra, Izuelako Artzaina, eta beste batzuk dira Euskal Herrian ezagutzen diren lehen bertsolariak. Lehendabiziko hoietan ez da Oiartzuarrik agertzen, baina bada bertso jartzaile bat, Goizuetarra izan arren Oiartzunekin zerikusia duena, Berdabio. Izatu balu, jarraikilerik lezakan, orain baino lehen egongo intzan, ni orain nagoen atakan. Lehen gerra karlista bukatzean hasten da Euskal Bertsolaritzaren urrezko aroa. Etxaun, Xenpelar, Iparragirre, Bordel lehen mailako bertsolariak dira. Garai hartan Oiartzunen baziren bertsolari ugari. Alaxe adierazten digu, Xenpelarrek Txikierdi Sagardotegian kantatutako bertsoak. Panderillako honek, memoria erne, lexotik jartzen digu zenbait umore, txarrik ezin bota du, ibarrek naita ere, nik hoiekin ezin det luzitu bat ere, txorrola da trebe, baita bordondore, ardots paregabe, arotsa kantore, larra buru jartzen det gobernadore, larra buru jartzen det gobernadore. Xenpelarrek aitatzen dituenak eta gehiago ziren garai hartan bertsotan aritzen zirenak Oiartzunen. 19. mendean, Oiartzun eta inguruko bertsolariak ditugu bapateko bertsogintza ezagunaren hartatz. Ezagunen artean, Eperra, Ergoingo Aiendola baserrian sortua, bigarren karlistadan liberalen aldekoa, guda bukatutakoan Ameriketara joan eta itzuli zena, karlistei bertso bikainak jarri zizkien. Jose Antonio Bengoetxea leku ona, Iturriotzeko Ardotxene baserrikoa, ogibidez Mandazaina, berako eskerrari botazion bertsotarako desafioa, bere anaia Juan Antonio ere tajuzko bertsolaria zen. Manuel Francisco leku ona Rezola, bertsolaria, pilotaria eta gitarra jolea. Lagunarteko bertsolari umoretsua eta kantari ona. Berak ekarri omen zuen iparraldetik hegoaldera Agur Jaunak kantua. Miguel Otamendi Olaskoaga, Larraburu baserrikoa, Itzaia, maila oneko bertsolaria. Larraburu jartzen dut gobernadore dio Xenpelarrek Txikierdiko saioan, Ardotxek harri batez buruan jo eta elbarritua utzi omen zuen. Xenpelar zen Oiartzuar bertsolari hauen guzien buru. Bertsolari ospetsuetan ospetsuenetakoa.
doinu ezberdin asko erabiltzen zituen. Bertso paperetan erruz idatzi zuen. Bertso berriak, xenpelarrek jarriak. Familia errotazarretik xenpelarrera aldatzea bertsolaria jaio baino lehenago izan zen, eta beraz, errenteriako familia batekoa zen xenpelar. Baina zergatik naturalde oihartzun hori agirietan? Gerra zela medio oihartzuna etorri ote zen, edo ama oihartzuarra izanik oihartzuna etorri ote zen erditzera. Xenpelarrek oihartzun eta oihartzuarrekin beti izan zuen harreman estua. Ama oihartzuarra zuen, 7 urterekin Egurrolara etorri zen Osabaren baserrira. Emaztea oihartzuarra hartu zuen, eta oihartzuarrak zituen gehienetan kantu lagun. Xenpelar auzoko bertsolaria baino gehiago da oihartzuarrontzat. Eguno, Casimiro! Zatu aurrea! Bueno. Hado sartu gitxi honetan. Bai. Bueno. Gara jalda. Da ondo? Ondo sartu nolo dozten. Ateko dute ba. Non da nauze etxe nauze nota? Espere. Bara dinu gite estatu gure sartu hon. Oia, eta guztua? Ban, kuizu ezkio, bai, buena segitu. Eguno, Casimiro, berriro. Eixo. Oia, bella, marru. Nota, Casimiro. Dikaina dota sardua. Altza txarrua. Yes. Hale, nik du. Gero, zer eskotingoa. Bakalio bizar bat. Gazta bat. Gerra honetik zerkarri digun, ez gentzake konprenditu. Aiziere kontra jarri zaigu, fueruak eraman ditu. Hanparuan bila hasita ere, inoit ezin da arkitu. Jaunzerukua guarda gaitzatzu, ta gurekin errukitu. 1860 Bigarren Karlistadaren ondoren hasiko da mamitzen bertsolaritza berria. Otaino, Txirrita eta Kepaen Beitaren bertsogintzak, teknika, hirigiroa eta egiteko sozialari dagokionez bertsolaritza aldatu egin dela adierazten digu. Bertso paperak asko zabaltzen dira kale, plaza eta elizatarietan. Errenteriako Makazaga moldiztegian inprimatzen ziren, ezagutu ditzagun orduko zenbait bertsolari. Martzelinak aipamen berezia merezi du, bakanak baitira garai hartan bertsotan aritzen ziren emakumeak. Ara, behin Txirritak botaziona. Martzelinatxo deitzen diote galtzaretako alaba. Begira dagon jendiak ere esango dute ala da. Batzuek parra egingo dute, bestiak berriz algara. Kantak aztuta biziko zera, nekin ezkontzen bazera. Gaur goizetikan Oiartzun eta... Lexoti, Marizuri baserrian sortua eta Lezotin hazia, Mandazaina, bigarren Lexoti bertsolaria da hau, Manuel Lekuonak Bergarako kongresura eraman zuen 1930ean. Hilkote zaigun euskara, dabilen arte ez dago hilik aterazagun plazara. Jose Joakin Urbieta Jartzabal, Argina, bertsotarako eta hizketarako etorri handikoa, adimen zorrotza, ikuspegi satirikoa eta pobreen kontzientzia zuen bertsolari eta kontalari xelebrea. Zurko baserrian jaioa, bere buruari jarritako bertsoak antologikoak dira. Ez nau inkomodatzen besteren lujua, deklaratzera nua nere enojua.
Zurrutak tiratzen hau pixka bat jokua, atarramentu honik ez dauka kohua. Hiru hoiekin batera ezin antziko ditugu garai berekoak diren Kuskulu, Berridi, Valentin, Krisostomo eta Oiartzungo lehenengo bertso eskola sortu zuena, Naparra, Jose Joakin Mitxelenaren osaba. On Manuelen ekarri teorikoarekin, aro berri bat hasiko da Euskal Herriko bertsolaritzarentzat. Bertsolaritza teknika zehatzez aztertuko du eta bidenabar soineko berriz jantzi. Guk iturria ditugu, eta lehendik ere esana daukat, iturria dagoen lekuan ez dela potzu beharrik. Bertsolaria beti darion bertso iturria, poema iturria. Edo Xenpelarrek esan zuen bezala, debalde pesta preparatzen dut gogua dedan orduan. On Manuel euskal oralisten aitzindaria da. Berak zehaztu zituen euskal ahozko estiloaren berezitasunak, legeak eta generoak. Garai batean ezan bertsolaritza estimatzen. Baina Don Manuelek Bergaran 1930ean egin zuen hitzaldiarekin. Eta handik 6 urtera atera zuen literatura oral euskerika liburuarekin gauzak erabat aldatu zituen. Orduan hasi ginen bertsolaritza aintzat hartzen. Eta beste gauza bat, ez da kasualidadea, aldaketa hori egin zuena Oiartzorra izatea. Espainiako gerrak jarriko du tamalez bertsolaritzaren historian muga berri bat, baina bertsolariak poliki-poliki berriz kantari hasiko dira. Alda saldoiko! Makale eskasi, ja. Voy a buscar, bai, eskatu Hor animatu behar, saldo bizkate Jo, zintxu isildu? Ondoren txarrak utzi zizkiguk, igaro berridan gerrak, Oiartzun hontan izan ditugu, hemen eundoko okerrak. Sarraski asko egin dizkigute, eta goserik bazterrak. Parrandako aina lortzen dugu, estraperloa eskerrak. Gerran ostean pasa ditut nik, goseak 3 hilabete, jana aurkitu egin nahi bainan, ez duan aurkitzen bate. Toki ontara etorritzea, ez da izan du ez kalte. Nere esteak gaurkuan behintzat, ongi egin dira bete. Sasoi honetan, zestuan jaiotako uztapide, Oiartzuna ezkonduko da, eta bertso zerbitzu handia egingo du herrian. Endoiaz eta zestua zera bat ahaztu altzinen? Ahaztu zeulez, ahaztu ez da jene ondo behar joan toki, ni ez bintza. Oiartzunek uztapide bertsolariarekin izango duen harremana ipagarria da. Eragina nabarmena izango da, herriko bertsozaleengan, nola bertsolari Oiartzuarrengan. Ergoina hurbiltzen zitzaizkion Mitxelena, Lexoti eta baita Euskal Herriko bertsolari asko eta asko. Basarri txapelduna ere Oiartzunen genuen. Asko zortziago basariri trabajador onuan haitxulin. Eta, bueno, hango zentralietan egoten nuan eta telefonoa zaintzen eta bai.
Eta, bueno, gero, monagilo ere, apaiza joaten zenean, meza batera, laguntzen zioken Baserrik bai. Eta Baserrik oso lagun onak egin zizkian Oiartzunen. Eta gero, nik uste dira bertsolaritzea aldetik, ze handia sartu zuela gure artean. Jakina ikustea, Baserri zuen fama, eta bera guan txapeldun, eta kantatzen ziren bezala, eta ipuiak ere esaten zizkian, eta bai, espektakelo bat buan, taberna sartzen zanean. Bezu lehenotik gaitu nitu, nik Zapi eta Baserri Oiartzun etortzen maizien, eta Baserri trabajadoritan haitxularen ondo izen, eta ergoinen aizen izkatenik hairi berzu, kisio estimaita, Baserri orduan, Michelena osaba Joaquin Naparra esan zioten bat zen, borkondogua, haikin aizen maizen, aipatu jen zioten da, orduan Baserri trabajadorik diru hori tamainan izango. Oiartzungo eskarpilak, musu gorri bilak, izan zaitez ezabilak, la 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 la. Zertan maitatzen dituzuk ezkaleko une zirtzilak. Daude mutilak, saltzeko dauden opilak, paregabeko mutilak, trialalalala, trialalalalala, paregabeko Jose Luis Lekuona Garaiar, Iturriozko Maiz-Taborda baserrian sortua, Lexoti zaharraren iloba, hitzai, peoi eta kale garbitzaile izana da. Gazte mailako zenbait txapelketa irabazia, beti umoretsu eta apusturako pronto, Uztapide, Michelena eta Kosmel Izasorekin maiz aritzen zen bertsotan. Parretxeko, zenbaitan ari gainata, Iturriotzen dispaten eta barna zelare, Ermitego Andres eta Maxalen eta Makuba eta Iturriozko eskerra eta guateare etzen ona, eta haitzen ziren kuadra osua. Eta haipino gaio iken urlo egitzen ziren eta handi gara. Gero urte batean, Xanistuan eta lehemezi deitzu ziteanin, Donostian kanpeonatu iazen nun tarti deitzu zitean, bestele ziten deituko. Batin, nekin bersutan aita kategori egatzen zula esan ziren Uztapidek, eta zelaiko, ez? Hau gendatu nion. 22 urtekua dauka Andre Gaia. Beronek 54 badauzka ia. Behin bilatzezko bazen ongala ja. Demonio itzusi belarri ondia. Handi horre erragaitu nitun. Nezur egin elizkan dela gitzatzo gantxingo zula eta... Oiartzun darrak jatorran fama hartua daukagu lendik. Bide zuzena gaur ere dago okertu gabe inondik. Esker beruak eman betanik ez naiz joango hemendik. Erregek berak gaur baiote du nik bezalako egunik. Orain 12 urte joandako, bersolari nabarmena, hemendik ia kilometrora, jatetxeren bat zuena, ark bazeukan bai pikardiata, ahots gordin da ozena, Oiartzuar bat petoa gendun, Jose Joaquin Michelena, ziria sartzen onena. Michelena gazterik hasi zen bertsotan eta sari garrantzitsuak irabazi zituen.
Gipuzkoako txapeldun orde eta Gipuzkoako txapeldun izan zen. Herriz herri plaza mordoa eginikoa da Mitxelena punta-puntako bertsolariekin. Askotan zerabilen gatza eta piperra bere bertsoetan, entzun beharra ere tokatu zitzaion, etorri handikoa bertsoa errez eta erruz botatzen zuena. Izugarri maite zuen neurri luzeko bertsoa. Juan Mari, eskazazu lekua Atamitzen. Atamitzen? Baina osaba, ustapideren hileta izan duguta, halako egun tristean afaritara joatea bururatzea ere? Oiek Atamitzera joango dira, eta han oihartzuar handi bat goierri txiki bat ezin menderaturik ibiliko da. Hori zergatik egin zenduan, ez nion ondo iritzi, honen aizidanen tiarrora, joan gabe kanpoan utzi. Honek nahi zitun Mitxelenaren, atzapar pizarro hautsi, ustapidentzat nork egin zuen, nik hainbeste penitentzi. Zu oihartzungo semia zinan, gizon bat izan zerana, zuri begira pozez eduki, dezu Euskal Herri dana. Orain oroitzen gera geruan, zuk lehen egindako lana. Izarre eder bat izan duzera, gure jainkoak emana. Mundu ontako laino beltzakin, inoiz gordeko ez dana. Kosme Lizaso leku ona, Ugaldetxoko Aldabenea baserrikoa, bizibidez baserritarra, bertsosarik eta zenbait irabazia, Iturriotz auzoko Oiartzabal berri baserrian bizi da. Ibili zaitezte hor alkar maitatuaz, oroituaz, betiro daukagun munduaz. Seme gaur bezala zinanian zu, amagina baten etzu. Nire sorgaitzan munduei behira silitzen, 50 inguru hortan. Ordu eman azkan 13 urte, eta ja ordurako hasia zen esnatzen besorgaitzai seitzeko gouen neburuan, eta 50 inguru hortan. Gio, beso zaharrak haitu ezta paperak irakurri jazta, beso zahar mordo baten jabe initzen. Gio handik ondore 16-17 urtetan hasi ginen, udaberriko txoila bezala zeo zer genak egunai tiregata, ustabide gine udaro, 6-8 plaza bintzat tokatu izan duz egin ditia. Eta Mitxelan egin gehiago, lexotik gine, lexotik gine ibili izan dunak. Napar aldin barren eta goiarra jane, lexotik eta bilek izan dugatuk, bilek bersotan eta lexotik gine, eta lexotik beti gaita berien. Beti atsein lexotik. Juan Mari lekuonak On Manuel Osabaren hildoari segituko dio. Bertsolari txapelketa nagusian epaile izana dugu. Bertsolaritzari buruzko 11 lan argitaratu ditu, hoien artean ahozko euskal literatura liburua. Gai jartzaile izatea ere egokitu zitzaion, eta 18 urtetan zehar herri literatura irakatsi du Deustuko Unibertsitatean. Egun, Oiartzungo ahozkotasunaren ikerketa zentroaren proiektuaren gidaritzan murgilduta dago. Urtero herrietara joanez lortu zuen bertso saioa. Utzi ezinezko jaikizun bihurtzea herriko jaietan. Orduan mintzaldiak izaten duen asko, mintzaldiak. Eta mintzaldietan, nik uste dira Gipuzkoako herri guztietan eman dudala mintzaldiren bat edo bi eta 3 era bai. Esan nahi diat hortan hasi nion finkatzen, pixka bat teorizazio aldetik. Alegia, joaten ginen, hasieran ere azek txapelketetan, baina gero joaten ginen zera da, eta
eztabaidak izaten dituan, eta Salvador, eta Uztapiderena, eta hau hobia. Jadi hor, 72an eman genioken saria Uztapideri eta Baserririk kendu. Elorri xuriaren azpian andereha lokartu di arrosa bezain gaur beregatik ezpalitz geneuzkake doinu gutxi erabiltzen bai ditugu bere zenbait doinu bitxi oihartzuak batenak bai baduna nahiko garrantzi berso zaharrei diena inork ez bezala eutsi ta eriotzaren aurrean sekula ez duna etxi poesia idazten onena dela beti dut sinetxi Xabi Erletek badauka horren beste arribitxi bulla hundirik egin ez da betirako perlak utzi. Txirrita jaiota handikan 7 urtea egin zian norteko trenbideko obrak eta xenpelarrek ere ezagutu zituen. Eta bilek idatzi zuten horri buruz, baina persona diferentiak zer nola ziren pixkat ikusteko eta talante desberdinekuak, ez baita aski esatia xenpelar eta txirrita eta xenpelar, bai. Bersolari jaziren oso famatuak izan dira eta gainera gaiak ere askotan berdintsuak egin zituzten baino bazuten alako kutsu eta toke diferentia. Esate bateko, xenpelarrek trenbiriaren arazuei kontatzen digunean dena kaltez eta gauza txarrez beteta kontatzen digu. Frantses teknikoak etorri zirela obrara, ekarri zituztela beren handriak eta handregaiak eta morantiak, haikin oheratzen zirela, ez dakize histori eta morala bajatzen nahi zela, eta bartar. Dena txarra. Alderantziz, txirrita salaua zen grazioso bat, txirritantzat dena ona. Aldaketa hori danaketa. Orduan, egin zizkion berso batzuk norteko trenbideari entzun ditzagun. Mila 867 urtian lehenengo trena ikusi nuen Espainiako partian. Bire pixka bat bistan pasata, inoiz sartu alurpian, perra berriak erantzi dizte handikan orain artean. Modu horretan jarri zuenak norteko ferrokarrila, jakinduria handia zuen entendimentua bila. Gizonik ezin hasi liteke zaldio biaren bila, goizian irten Irundik eta iluntzerako Madrila. Linea horrek badauka zenbait tunel zubita herrillo, bibiderekin ipini dute sekula baino berrillo. Elektrikako indarra eta horren beste guardarra jo, gau eta egun gelditu dabe beti zerbaiten karra jo. Oiartzunen baituan astelenetan biltzen zirenak, zen. Ua eskola politiagoan, alegia. Joakin, Jose Joakinen, Joakin Aparra, eta lekungarikua, ua izaten duguan maizu. Eta maizua, eta arrekin zatu ezi joan Michelena, Lezoti, Joseme Frantzesa, eta Mariano Ostolaitz.
garaia hortan, 82an, bertso eskola sortzeko intentuak eta egin genituen, eta, intentua bino gehiago, nik uste sortu ere intzela, ez? Jende mordo bat biltzen zen, areto batian biltzen ginean, zila mordo batekin korruan, jendia ekartzen genuen bai Domanuel leku hona zela, eta Joamari leku hona zela, eta itzaldeiak ematea eta ekartzen genituen, eta, gio gure entrenamentuak, ez? Gaia jarrita eta bat bestiakin. Urte hauetan zehar, bertsolari gaztez osatutako talde sutsua plazaratzen zaigu. Xamoa Anaiak, Juanito Michelena, Sailpuru, Larraxabal, Penai Txiki, Aixia, Aizluxita, Ozentzio, Gotzon Isasa, Bainketa, Otsua, Iñaki Urkia eta beste hainbat. Xamoa dugu, Oiartzungo Sagardotegiko lehenen saria irabazi duena. Don Manuel leku honak jarriko dio txapela. Antxon Kazabonek Euskal Herri mailan bertsolaritzari buruz lan handia egin du. Bino behar bada guretzako importantia da, orain dela 21 urte Oiartzungo haurtzaro bertso eskola abiatu zulako, Kontxi Begiristainekin batera. Bertso irakasle, gai jartzaile, bertso idazle, txapelketetako epaile, testu didaktikoen egile, 11 bertso lanetan erabat murgilduta gurutzekoa. 80an Amuriztak irabazizien txapelketa nagusia, 82an ere bai. Eta bat izan zileke fenomeno bat, ez? Hoi izan zileke, ez, Amurizarena. Eta bestia duk, garai hortan baita ere, 81 Carmelo Baldan jokatu joan aurreneko eskolarteko txapelketa. Eta pixkat, bi fenomeno horiek, muitu zitean ikusteit, hemen inguruko eskolak eta ikastolak eta bertsozaleo pixkat, gure tripa behintzat dantzan jarri joan, ez? Oiartzun herriaren ekarpena eskolarteko txapelketan oso emankorra eta oparoa izan da. Izan ere, urtez urte eta urterik utsegin gabe, etenik gabe, bere parteidetza sendo mantendu duelako txapelketa honetan. Eta ia urte oro finaleko saioan Oiartzuarrak izan dira, eta gainera sariak ere ia urte oro batean ez bada bestean Oiartzunera joan dira. Txapela jadan ere buruan badago, ezer ere ez nuke hau baino nahiago. Oiartzundik lagunak badatoz oparo, txapela gutxi denan ustean ez nago. Baina zuek merezi, baino gutxiago. Baina zuek merezi, baina gutxiago. Haurtzaro bertso eskolak 20 urtein ditu. Eta urten ere, azkeneko 20 urtean bezala, taldia osatu dugu. Horten 11 neska haidia lanien. Neoni egin naiz irakasle, Elizalde herri eskolak ere, bertsolaritza emateko konpromisua hartu du, eta han ere beste talde bat osatu dute, Este Martiarena Aidain justu lanien. Bi horiekin egiten dugun lana da, bapateko bersogintza hartzen dugu helburu, eta hurrengo jauzia da udal bertso eskolara. Han baian bapateko bersogintzan sakonago eta modu sendoago egiten dugu lana. Eta horko lanak ere, emaitzak ematen ditu. Gero hurrengo jauzia izango litzake, jauzia handi xamarra Karrikeko bertso eskolara. Lagun artia osatu da eta bersotan nahi dunantzako talde hona da. Zeo zerrengatik, ibiliko zaten oski, aurrian hor, gaztiai, atiak eregitzen eta, begiak eregitzen eta, nolaz batxeako bideo hortan, nola sartzen den ikusten. Eta unbeste saiatuzko, bate materiale baldin bado, izango du gero ere.
Gue denboan, guk 16 urte genetun gara jin, gu 7-8 biltzen genuen taldien, hola bate launtzik gabe, geon goz, eta orduan izan baldin bazin holago launtzak, agaso gue tartetik. Ateren hemen joga jozo zerrate ingugan, orduan. Oiartzungo bersoskolek bere bidian beste figura importante bat eduki dute, nire iritzian, eta hori Carlos Aizpurua da. Bere garaian eredu bat sortu zuen, eta guri zabaldu zigun, guk jaso genuen eta gaur egunean ere horrekin ari gara oraindik lanian. Bueno, guk lehendabiziko urtetan jaialdiak, bertso aste nola zen, aste bat osatzeko lana handiak hartzeituken ez. Eta ez jo jaialdiak bakarra izaten. Bukatu itegenik jaialdi nagusiakin. Horra izaten txuken aurretik gaztetxoan jaialdiak, bertso papel lehiaketak, aduriz zahartu egian desafiuak, txapelketak ebai beste urtetan. Eta orduan jongatxuk, proeba gehien, hola jongatxuk, beti urtetik urtea gauz berriak sartu nahin, eta hola ez. Hainbeste ekintzen artean, Giriziako bertsolari sailak 1981 Matxini eskainitako omenaldia ekarriko dugu gogora. Oiartzungo bersoastiak bide bat intzun, eta oain lau 5 bat urte, pixka bat gainbera etortzen hasi zen. Aurreko antolatzaileak nekatu zian, ideia ere agortu, eta beste kezka batzuk. Eta gazte kuadrilla bat txanda hartzeko prest agertu ginen, eman ziguten. Eta talde horretan, bai Este Martiarena, Miren Irigoyen, Carlos Aizpurua, Eneko Ezeiza, Jon Martin, eta Neoni, eta pixka bat bersoastien ardura gure gain hartu genuen, eta gurdi hortatik bultzatzeko asmuan, aurreko antolatzaileek gauzak probatu zituzten bezala, guk ere gauzak probatzeko irrika genuen, eta gure asmo honenek. Ez dago Kamera, a ver, zapelitzen den pixka matu. Orain ere jon, orbota dirak, ikzeo zer nere aurka. Afaldutzeko lekurik bazen, orgen biltzan beldurtuta. Baina kontuak atera zeindan, gaur eguneko kondukta, gure txartelak lortu ditugu interneten eskatuta. Teknologiak berritzen hasi, eta ez dute bukatu, aurrerapenak izan ditugu, hori ezin da ukatu.
ordenadorak ordenadore, naizta diren bilakatu, oraindik ez da gure sagardo, virtualikan asmatu. Lehengoak eta oraingoak eta bide honetik angoa zela nik uste diat, ez? Herrikuntzetan hainbeste mota, begien bistan hortxe dagota, ikusi berriz zientzilariek aurkeztu diguten sorta, aurkeztu diguten sorta. Hori zen beren borroka, hori zen beren erronka, garaipen edo porrota, ez dut esaten bizitza dela, erabili eta bota, baina zergatik joan behar dugu, beti naturaren kontra, beti naturaren kontra.